Arratsaldeon, eta mila esker guztioi, gaur Ernaiz Jo kulturetxera inguratzeagatik, korrika kulturalaren barruan, elkarlanean, AEKA Amarako AEKaren artean eta Ernaiz Jo kulturetxean zenbait jarduera programatu ditugu, eta hau da lehena, Iban Zalduanen gaurko hitzaldia, eta datorren astean izango dugu Coca-Cola eta Barea antzezlana ikusteko aukera asteazken goizean. Hemen dagoen Carlosi eta AEKako beste lankidei baskerrak eman nahi dizkiet, eta animatu seguro izango duten lan handiari begira, eta ziur naiz ba arrakastatxoa izango dela aurtengo bai korrika bai aurretik egiten den korrika kulturala. Arratsaldeon, eta esan bezala mila esker etortzeagatik, baina mila esker bereziki Iban Zalduari gure gonbidapena onartu izanagatik. Bera 2012ko apirilan egon zen hemen azkenez, Xavier Montoya eta Ibon Rodriguezekin batera biodiskografiak errezitaldi kontzertuarekin. Plazer bat izan zen ura, eta gaur ere plazer handia da zu gaur gurekin izatea. Mila esker, badakit gainera zure agenda gainezka duzula eta esfortzu handia egin duzula gaurko gonbitea onartu al izateko. Esan bezala, duela bi urte baino geixio hemen egon zen errezitaldi kontzertu batekin, eta gaur ordea ba hitzaldi mamitsu bat eskainiko du, eta hori ez dago egia esan idazle askoren eskura, bersatilidade hori esan beharrik ez dago, ba gutxi batzuren ahalmena da, eta Iban haietako banda, dudarik gabe. Berak ipuina, novela, saiakera, komiki gidoilaritza jorratzen ditu, eta bere liburu askoren artean seguru ondo baino beto ezagutzen dituzuenak bai batu ditzakegu gezurrak, traizioak, La isla de los antropólogos y otros relatos, Itzalak, Etorkizuna, edo Idazten ari dela idazten duen idazlea. Novelak noski, Si Xabino Bibiria eta Euskaldun guztion aberria, eta Saiakera, Obabatiko tranbia, Animalia disekatuak, edota ese idioma raro y poderoso gaurko hitzaldiaren pixat abia puntua bezala hartu dezakegun liburu bikain hori. Hiru Literatur Euskadi sari ditu hemen dugun idazleak, eta horrek esan bezala adierazten du ondo bere bersatilidadea, ez? Narratiban, aurre eta gazte literaturan, eta ese idioma raro y poderosorekin bere azken Euskadi saria Saiakera generoan. Orduan, literatur genero ezberdinetan adarkatzen den obra honetan, Zalduak, Mari Jose Olaziregik ondo azpimarratu duen bezala, literaturaren, bizitzaren eta baita euskal errealitatearen topikoak eta aurreiritziak hausten ditu. Hain zaila eta anitza den errealitatea eta Zalduak ainondo islatzen duena. Ese idioma raro y poderoso Saiakera, nolabait, esan bezala gaurko hitzaldiaren abia puntu dena, ba errealitate komplexu eta zail horren hausnarketa bikaina da, eta era berean errealitate hori aztertzeko Zalduak, lehen esan bezala, duen gaitasunaren eredua. Euskal idazleak hartu behar dituen 11 erabakiak, horrela da bere azpitituloa, liburuaren azpitituloa, erabaki horiek ari esan bezala bihurtuta, Zalduak euskal literatura, euskal gintza, euskara eta euskal herriaren nolabaiteko mapa posible bat luzatzen digu, aldi berean diagnostikoa dena eta iparorratza ere esango nuke. Azpimarratu nahiko nuke zein erraz egiten duen Zalduak hain zaila den zerbait. Analisia eta umorea, polemika eta historia, baikortasuna eta pesimismoa, zalantza eta iritzi fuerteak uztartzea. Hori ere gutxiren esku dago
eta bera horietako banda. Erregistro guzti horiek elkarlanean daude, anitza, zaila, urritziz betea, eta gauza gordinagoz oraindik betea dagoen errealitatea, errealitate hori ezagutzeko, ez? Erregistro guzti horiek gero aman komunean egiten dute lan, eta irakurtzen duzun enean, ba, alderdi guzti horiek kapa bezala altxatzen ditu Ibanek. Hobeto ulertu esan dut, ez? Hobeto ulertzeko laguntzen duen liburua da, eta hori dirudiena baino eskaxagoa izaten da normalean, gauzak hobeto ulertzen laguntzen duen liburu bat ez da hain maiz agertzen. Eta ese idioma raro y poderoso, ba, liburu horietako banda. Argitasuna eta argitasunarekin batera itzal berriak, bide berriak ekartzen dituena. Eta bukatzeko, nahi luzatuko, gehiago. Liburuaren beste bertute bat nahiko nuke azpimarratu, destakatu. Letren Errepublikan jakina da kapilak, taldetxoak, miseria handita txikiak, inbiriak, ugariak direla. Non ez dira ugariak, ez? Baina Letren Errepublikan baita ere. Baina esango nuke azkeneko hamarkadatan polemika publikoak nola bait gero eta urriagoak direla. Ez, interes txiki horiek ugariak dira, baina benetako ideiak, debateak ez dira inmaiz zirkulazioan jartzen, ez? Ba, korrekzio politikoak, sistema literarioaren, gaurko sistema literarioaren dinamika berak estali egiten ditu nolabait eztabaida horiek esango nuke. Eta ez da maiz gertatzen idazle batek zalduak egiten duen antzera ozen eta garbi bere garaikideekin eztabaida bat proposatzea. Haien hitzak ekartzea, aztertu eta jarraitu edo epaitzea. Are gutxiago sistema literario beraren bihotzera apuntatzen duten gaien inguruan. Hori benetan nik uste azpimarratzeko dela eta valentia hori eskertzekoa. Beraz, horregatik esaten nuen ere, ese idioma raro y poderoso liburu valientea dela, ez? Polemika konstruktiboa proposatzen duten horietakoa. Eta hori, nik behintzat hori argi dut, oso txalotzekoa da. Zeren gehienetan ideien jokotik urruntzen den garai eta literatura batean gaudela dirudielako askotan. Eskerrik asko berriz hemen izateagatik Iban, eta liburu horrek mai gainean jartzen duen ideia sortatik abiatuta, ba gaurko hitzaldia. Mila esker berriz. Eskerrik asko. Bai, entzuten da, bai. Eskerrik asko Iñaki eta eskerrik asko zuei etortzeagatik. Aurkezpen guztiak bezala esageratua da dudarik gabe. Ez dakit, xaxatzen dudan ezer, baina inbidia eta lako gauzez betetan nago, beti. Gaitz guzti horiek badauzkat. Eta, bueno, pixkat Iñaki eskatu zidanean ese idioma rari poderoso hori buruz zehozera antolatzea itzaldi moduko bat hemen. Ba, bueno, ni pensatu nun alde batetik ez dakit zez puntuta ino daukan zentzurik, ez? Alde batetik delako liburu bat nik idatzi nuen neurri handi batean esplikatzeko zera, ez? Euskaldunak ez direnei euskal literatura zertan den, oso nere ikuspegitik evidenteki. Eta orduan alde horretatik ez dakize puntutaraino euskeraz egiteak honek daukan zentzurik, esango ditudan gauza gehienak seguru asko ezagutuko dituzu, ez. Eta orduan proposatu nion, pues nolabait tiratzea arietako batetik eta zeozer gehiago esatea liburuan esaten dudana baino behintzat, etekin minimo bat izan dezazuen, ez. Hori, beraz, hortik ateratzen naiz, hortik abiatzen naiz, baina saietuko naiz pixka bat urrunago iristen, ez? Eta, bueno, eta bestalde honekin bukatzen dut autopropaganda jadanik, ez? Hau da, hemen hitz egingo dut, erosi nere basurde, en fin. Baina, bueno, esan nahi dut. Egingo dudana da, hemen hitz egingo dut
Ez idazle bezala, titulan esaten denaz aparte nola baitez, baizik eta batez ere irakurle bezala, ez? Eta hitz egingo dut hor hartzen nuen ari batez, eta da guk, gure kuadrian lakosa edo gauza, deitzen diogun hori horretaz, ez dena bakarrik eta, baizik eta euskal violentzia edo euskal violentzia garaikidea edo izango litzateken kontu guztia, diote, adoptatu indut itzau, gero ikusi dut beste kuadria batzuetan, adibidez Jokin Muñozenarenean ere erabiltzen zela, orduan, hemen euskaratu indut, baina normalki gaztelaniaz erabili izan dugu. Orduan, egin dute zera, salako gidoi bat, hortik ez dakite pasatu ditute zera batzu ez dakite guztientzako heldu den, eta gidoi horri jarraituko diot, eta manifestu moduko bat geratu egin da, eta hori izango da pixka bat nolabait garatzen saiatuko naizena. PowerPoint baten laguntza, zeina ez baita ondo ikusiko, zeren ez dugu ekarri dute bersio bat berriagoa dena bertarakoa baino, askoz ere politagoa zen berez erakutsi barni zuen, ez? Eta ez dakit letrak nun agertuko zaizkidan, puntuak ere ez dira ikusten. Bueno, hasiko naiz pixka bat hori, liburuak proposatzen zuen bidetik, ez? Nene lehenengo konstatazioa, 15 konstatazio egingo ditute gaur. Nene lehenengo konstatazioa da, eta gian hau bai dela zerbait zuei etzaizuna saldu behar, askok uste dutenaren aurka, eta batez ere gainera arlo batzuetan, euskal idazlek idatzi egin dute, euskal gatazka, euskal gauza, edo violentziari buruz. Gehiegi edo gutxi idatzi duten, garaiz edo desgaraiz, hori ez dugu erabakiko segurazko inoiz. Ez, honetan ere ez geralako ados jarriko gauzaren beran gainean bezala. Ez. Diot, zuek, zuei ez dizuet esplikatu behar, baina batez ere hau izan da keja bat etorri dena neurri handi batean, konstituzionalismoa deitzen den alor horretatik. Demagun adibidez Mikel Iriondo antropologoak esaten zuena, ez? Duela urte batzuk, egia da, agian gaur egun ja ez du gauza bere esaten, baina idatzita dago eta nik aprobetxatu behar dut, ez? Lo llamativo sigue siendo la falta casi total de realismo que la literatura en euskera en la literatura euskera, que se asemeja a esa serie de televisión vasca llamada Goenkale, sin ya finiquetazera dijo Ana Bideobates, que triunfa en la audiencia euskaldun desde hace años y donde se presentan los problemas más variados que pueden afectar a una comunidad humana, pero donde no hay nunca lugar para la política, no vaya a ocurrir que surja el tan cacareado conflicto y los guionistas no sepan muy bien cómo tratarlo. Hau da, hau izango litzateke, ez dago, nola baite alako literaturerik. Fernando Aramburu, idazle donostiarra, denek ezagutzen dezuena, alakoak aukeratu dut bat neuzkan bost edo seietatik. En cuanto a la cuestión de la violencia política en el País Vasco, mi impresión personal es que a los escritores de la zona todavía les queda mucho por decir al respecto y que convendría no indilgarles la tarea a generaciones venideras que no dispondrán de la misma información y de la misma experiencia inmediata que nosotros. Honek ere, antza denez, gutxi idatzi dugu asuntuari buruz. Baina, gero dago, kontrako ikuspegia, eta nik uste hori dela ikuspegi bat, gainera euskal irakurlego demagun oinezko irakurlearen artean, euskaltegietako, goi mailako ikasleen artean, nahiko zabalduta dagoen. Hau da, ez degula beste zertaz idazten hemen, eta hau peñazo bat dela. Eta hemen, Oier Guillanen kritika batetik, ateratako zita niretzako klasiko bat, ez? Hain zuzen ere, komentatzen Juan Jolasagarreren Ezinezko maletei buruz. Liburu eskuetan hartu berria nuela lagun bat gerturatu eta tituloan erreparatuz espero ziteken galdera luzatu zidan. Zertaz doa liburua? Liburuaren astapen horrietatik ez ziren asko eskaini alnizkion argibideak. Kuadrilla bat, demoran atzera so egiten duen lagun artea, laurogeiko hamarkadako giroa, ertzainaken kontzertu bat, politika bizitzeko modua. Lagunak gehiago nahi ez zuelakoan moztu zidan azalpena eta ara, beste liburu bat betikoa hitz egiten, aipatuta, egunkari hartu zuen irakurtzeko, zeurasko, zera, kirolen horri aldera joan ez, ni zure eta luruzita. Hau, pensatzen duen aurreztea, parte hau, zeren zuek, etorri baldin bazeatio nada, sinisten dezuelako benetan euskal literaturan idatzi indela asunto ni buruz. Bezke duela,
Duela ez hainbeste, pasaren urtean bertan, baina zara solak harritu egin ninduen artikulu batekin, zeinetan antzeko gauzak esaten baitzituen. Deigarria egiten zaiten, eta hemen keja da, pixkata ezberdina, baina hildo beretik doa. Deigarria egiten zait zeinen azkar heltzen dioten fikzioi estatu batu barrek zinezko gertakariei. Eta hemen egiten zion referentzia bat Frantzenen askatasunari edo, en fin, freedom novelari. Gurean, ordea, denbora gehiago eskatu ohi dugu. Orain gutxiko jazoera bati buruzari den film edo novela bat argitaratzen bada, luze gabe okertuko dugu muturra, azkarregi dela pentsatuta. Gertuko errealitatuak enbarazu egiten digu fikzioan. Etaren amaierak agidanean, Ramos Aizar Vitoriaren Martutene moldatzea ekarri omen zuen. Mikel Antzak distantziaren arrazoia erabili izan du atzerri novelan hainbat gai landu ez titula justifikatzeko. Eta gehitzen du, ez? Hiru hamarkada pasabera izan dira Arkaitzkanoren twist novela eta zinemaldian estreinatuko den Pablo Manolen film berria Lasaizabala kalera zitezen. Errezeloa dut, baina zuhurtasun horiek guztiak ezote diren gure baitako korapilo ez gutxiren adierazgarri eta fikzioak ainjustu ezote lukeen horrek horiek askatzen lagunduko. Zaila dela, baiki, beti da errazagoa oinaztarrez eta ganboatarrez aritzea. Bueno, zera, nolabait ikuspegi honen arabera, fin, Tolstoiren Gerra eta Bakea, gatazka napoleonikoa bukatu eta 50 urtera idatzi izana ere, izango litzateke nahiko berando ibiltzea, ez dakit, alde horretatik, ez? Vale, genial. Nire ikuspegi bat beste bat, nire ikuspegia evidenteki beste bat. Nire ikuspegitik betidanik idatzi izan da gauzari buruz, ikuspegi horiek ez daude, ez dira zuzenak, betidanik horrekin euskal literatura garaiki dena ulertzen badugu noski, eta gauzari buruzko lehenengo eleberria, onartzen baldin badegu, 100 metro izan zela. Ez, dakizuen bezala 76an argitatu intzena, baina berez idatzi intzela 73an bukatuta. Eta, espero zitekeen bezala, ondorengo produkzioa, hobetzen joan da, anisten joan da, komplejoagoa eta pilpurolaragoa bihurtu eginda. Ez. Izan ere, niri esan guratxo iruditzen zeite 1 metrorena, zeren neurri handi batean ez da gertakari bakarra, nolabait gure literatura klasiko edo tradizionalaren eta garaikideren artean markatzen duen muga bakarra ez da, baina da muga importantenetako bat, niretzat. 1 metroren argitarapena hain zuzen ere. Liburu bat, belaunaldiak eta belaunaldiak eskolan irakurri behar izan deguna, uste dut geroz eta gutxiago. Orduan, hau esaten izuna, 73an, baina 73an idatzia, dakizuen bezala 74an bere argitarapena bahitua izan zelako. Hau da, ez bereziki berandu, 1978 jartzen baldin badugu mugarri bezala, fin, Xabi Etxebarrietaren eta Pardinesen heriotzak alegia, fin, Burgosko prozesua, hortik gutxira, esan nahi dut, ez da denbora asko pasatu, ez zait iruditzen bereziki berandu ibili zenik literatura, euskal literatura horretan, ez? Izan ere, gaiaren liburuko lehenengo novela espainol kanonikoa esango genukena, baina lehenagokoa da, behintzate argitarapenari dagokionean, izango litzatekena Raul Gerra Garridoren Lektura Insolita del Kapital, jakingo dezuen bezala, fin, empresario sekuestratu baten inguruko, ez novela nahiko korala izan zen. Eta, bueno, 76ko Nadal saria irabazi zen, hau da lehenagokoa da, horretan, uste lehenengo aldiz euskal literatura joan dela beste literaturen aurretik, eta hori uste dute azpimarratzekoa dela, ez? Hots, nekez izan daiteke berandu, ibili gehienek. Orduan, galdetzen dio nire buruari zergatik, atzerakuntzaren edo ezaren mitu hau, baina atzera solaren berzio laitago erabiltzen baldin badegu, edo Fernando Aranbururen berzio jebiago erabiltzen baldin badegu, ez?
Izan ere, nolabait ezkera bertzale demagun ofizialaren ingurutik ere antzeko kritikak egin dira, edo hildo bereko kritikak. En fin, Lander Garro, hemen ere aukeratu nintzazken bat baino gehiago, badago sorta bat, ez? Zergatik idazten dute Espainiaren aldeko eskritore euskaldun guztiek konpultsiboki eta gaizki Espainiako gatazka politikoaz, gatazka politikoa poliziaren prentsa oharretatik baino ezagutu ezarren. Bueno, Espainiak berak esan nahi zuen Euskal Herriko, baina idatzi zera blogean, idatzi zuen Espainiako, zera asko lapsus lingua ebitxi bat egin, baina Euskal Gatazka zari da. Bueno, nahiko gogorra da, ez? Bueno, kritika hauek zera adirazi egiten dute niretzako, ez? Zer, nik uste demostratuta dagoela, egon badagoela, Eta guzti ez dela txarra, guztia ere ez da ona, hori ere onartu behar da, baina guztia ez da txarra, ez? Orduan, zergatik egiten da kritika hau? Ba, iruditzen zait, kritika hauek egiten dituztenak edo botatze dituztenak ez dutelako aurkitzen bilatzera dihoaztena hain zuzen ere literatura horretan. Hau da, soilik terrorismoarekiko zorra kitatzera bideratuteko, en fin, ez, novela gintza bat edo literatura bat, edo soilik estatu zapaltzailearekiko zorra kitatzera bideratutako beste bat. Hori ez duten ez aurkitzen literaturan, ba, bueno, orduan ez dago literaturari edo. Eta atzerakuntzarena, Sarasolak aipatzen zuen hori netzako pixka bat izango litzateke Txumala Sagabasterrek, hain zuzen ere laroiko hamarkadaren bukaeran egiten zuen keja hori euskal errealismoaren faltaren ingurukoaren bersio postmodernoa izango litzatekena neurri batean, ez? Izan ere, niretzako, eta horregatik utxe egiten dute ikuspegi horiek niretzako literaturak, literatura ona izan beharko lukenak, zer ikusi gutxi izan beharko luke, ba, hori, en fin. Hori, irakurlea pozik, ez alai ustearekin, edo jarrera politiko argi, garbi eta irmo batekin. Eta desde logo ez da bapateko esatasuna, ez zait iruditzen literatur bertute bat berez. Oda, en fin, gaur goizean gertatutako ari buruz, gauza on bat, edo txarra idatze zaket, baina igual hemendik hamar urtera hobea idatziko dut, edo ez. Baina, bueno, ez zait iruditzen, en fin, literarioki behintzat, ez. Bueno, Javier González de Durana arte kritikoak esaten duena, ez? Kontua da, ez da artistek inork ez dituen erantzunak eskaintzea, edo zentzu bat aurkitzea ez daukan zerbait, baizik eta Adornok zioen bezala, galderak aldatzea lortzea. Edo, Andres Trapillo, ez? Esaten zuena, literatura guztion zorionerako arrakalez arduratzen da nagusiki. Edo Kundera, novela egintzari buruz, baina nik uste zabaldu dezakegula literaturara, ez? Novelak ez du bat ere zer ikusirik zientzialari baten edo filosofo baten hausnarketarekin. Afilosofikoa, are antisfilosofikoa dela esango nuke. Guztiz independentea aldez aurretik asmatutako ideia sistema guztiekiko. Ez du epaitzen, ez ditu egiak aldarrikatzen, bere buruari galdekatzen dio, harritzen da, zundatzen du. Formarik desberdinenak hartzen ditu, metaforikoa, ironikoa, hipotetikoa, hiperbolikoa, aforistikoa, komikoa, provokatzailea, meslaria. Eta batez ere, ez du pertsonaien bizitzaren zirkulu magikoa inoiz uzten. Pertsonaien bizitza dela bide elikatzen eta justifikatzen da. Horrek esan dut, doktrina emateko novela ez dela agian biderik onena, ez? Eta nire ustez, eta oda, hori, sostengatzen dudana bigarren puntu honetan, euskal fikzioak nahiko ondo eraman du lan hori aurrera, ez? Galderak aldatzearen zeregina eta baita gure arrakalez aritzearena ere, orain arte, behintzat. Eta horkin pasatzen naiz hirugarren puntura, ez? Nondik, beraz, euskal literaturaren mito hori, ba, ez degula honetaz hitz egin edo gutxi hitz egin degula, ez? Nire hipotesia, baina hipotesi bat besterik ez da, inpresio bat da, neurri batean datorrela larogeiko hamarraldiko utxune erlatiboekin. Eta hemen agian bai bapatekotasunaren konturrekin lotu daiteke, ez? Nola baite garai horretatik geratu inden euskal literatura, esango nuke ez dela hain zuzen ere gauzari buruz aritu indena baizik eta beste kontu batzu ez. Bada garaia zeinetan, hori literatur kritikariek benetakoek esan nahi dut,
teorikoek dakite, ba, bueno, nola baite esparru literarioaren autonomia lortu egintzen, ez bakarrik autonomia politikoa, jolas baterako ematen du oso polita, baina ez diote autonomia artistikoa, ba, pues, militantismoaren edo, en fin, ez nola baite artearen helburu instrumentalaren gainetik, ez? Alde horretatik, agian, pensatu daiteke, 1 metro hasiera faltsu bat. Izan zela nola bait, ez? Izan ere, 1 metro liburu dezer oso bada, eta kide baten hilketan zentratzeagatik ez dena etaren apologian erortzen, eta izan ere, Saizor Bitoriak berak, fin, edizio berri eta inoiz aitortu duen bezala, ba, berak pensatzen zuen liburu horrek arazoak ekarriko zizkiola etaren munduarekin, neurri batean, naiz eta azkenean, claro, edizioa baitu egin zenez, horrek ja asuntua lerratu intzuen argita garbi eta etzen eztabaida alako eztabaidarik gertatu, ez? Biktima bat bihurtu intzen Saizar Bitoria ikuspegi horretatik errepresioarena eta pues, horrek gauza asko konpontzen ditu, ez? Baina egia da, urrengo urteetan horregatik diot hasiera faltsuarena, ba, gauzarekin lotuta, bai, idatzi zen, baina nolabait orain arte behintzat, agian egongo dira berrira kurketak literaturarenak, ez? Baina ez da gauzari buruzko hainbeste lan gogoan garri ekoiztu, ba hori, 70ko hamarkadaren bukaeran, 80koaren, 80koan zehar, ez? Nahi dut, Urte horietan, ze izan zen nagusiagoan narratiban, ze horretaz hitz egingo du batez ere hemen tituluan esaten nuen bezala bestalde, ez? Alde batetik, experimentazio formala, errealismoaren eta beraz, en fin, errealitateko gauzei buruz hitz egiteko ez horren laguna, nola baita edo. En fin, ademaguna txagak edo Koldo Izagirrek eta egiten zituzten gauzak. Literatura gutxi gora bera fantastikoa, fantasia, en fin, askotan gaina Iberoamerikatik zetorren korronte horri jarraiki, eta bueno, hor ere atxaga sartu dezakegu, bakoekin, edo, en fin, Inazio Mujika, eta zalakoak, edo landa giroko novela abeltza, en fin, baserri gotikoa, deitio dezakegun hori, ba, Paco Aristi, neurri baten ere Inazio Mujika, hau da, pixka bat, en fin, kostumbrismoaren imaginariari buelta ematen zion, pixka bat ikuspegi iluna hori, baserri munduari buruz, eta barez. Eta esan bezala, garai horretako lorpenien nabarmenena ziurrenik literaturaren, literatur esparroaren autonomiarena edo ditzen dutena izango litzateke, ez. Hau da, konpromisotik eta konpromiso jakin batetik batez ere euskal literaturari dagokionez urruntzen zen, literatura bat, apenas aipatzen zuena behintzat zuzenean violentziaren gaia, ez? Eta esate duan bezala, agian hortik utxunearen mitoa, ez? Nola baita esateko. Salbo espenak egon ziren, hau da, idatzi zen, kanta zuzenean eta, en fin, subterfugio fantastikorik gabe kontu hau buruz, Gran plazen aurkituko gara, Mariona Indiarena izango litzateko hietako bat, bakizue, en fin, San Brusela, na, fin dagoen, zen, eta kide goia, eta bere pentsamenduak, edo mendekuak, Koldo Izagirrena, orko ipuin batzuk ere, gatazkari egiten zioten referentzia zuzenean, eta batez ere, en fin, bestseller, hit, institutu ikastola mailan izan zena urte askotan zehar, eskixu. Mila bat zion dara horita zazpiko, en fin, ez txiardegiren novela barogiano terrorista ura, alegia. Gehiago daude, en fin, zerrenda bat egin daiteko, ez dute luzatuko, baina hoian hauek dira esanguratsuenak, ez? Badaude, esan ez, eta bai ipuinak, bai novelak, zeinetan, bueno, resistentzia antifrankista eta lehen borroka armatuaren memoria jasotzen zutenak, gehienetan zentzu heroiko edo gehiago edo gutxiago, hau da, nola baiteko, bueno, ez, simpatia batekin etarekiko, gehiago du gutxiago, ez? Baina deigarriena, zeren, bueno, urte horiek izan ziren gogorrenak, esan nahi dut, behintzat hildako kopuruari dagokionean, berunezko urteak izan zirena da, gaiaren gaineko fikzio gehiagoraren, eta batez ere esango nuekinik hemen bai, hobearen eta anitzagoaren falta. Eta agian, horri, hau daukate buruan esaten dutenek ez dagoela edo ez dela egin.
Eta hor, planteatzen dut laugarren puntuan hipotesi bat, ez? Agian, autonomia literario hori eskuratzea, eta euskal literaturari alor batzuetatik, Etxiardegik berak, ez? Exigitzen zitzaion militantismotik, jite jakin bateko militantismotik urruntzea izan zen utxunearen gako, hau da. Gauzaz idatzi egin zen, gauzaz idatzi gabe. Gauzaz ez idaztea izan zen gauzari buruz iritzia emateko modua, alegia. Hemen ari nahi salbatzen muebleak jende bati, ez? Neurri batean, ez? Izan ere, batzuek esaten duten bezala, nire arruti bezalako kritikariek, agian gaia agertzea bezain esanguratsua da guzti saiestea, alako testu inguru batean, ez? Edo agian, kontua da bakarrik itxuras saiesten zela gaia, ez? Zeren adibidez, Bernardo Atxagaren Ziutateaz bezalako novela bat, bere experimentalismo, bere kriptizismo guztiarekin, ez? Saia da pensatzea beste testu inguru politiko batean idatziko zenik, eh? Hala, hor nik uste referentziak egiten zirela, diktadurari eta egoerari, ez, neurri batean. Edo Angel Ertxundik 16. Nahi da, ez, bai, badakigu da, postu kontu bat, eta baina hor, eta nik uste berak ere neurri batean aipatu egin duela hor, herrian sortzen den isiltasunaren kontu guztiak egiten ziola referentzia neurri batean, beste isiltasun batzuei, ez. Orduan, ba, bueno, hori iruditze zaitu hor badagoela zerbait, ez. Ez dut uste, alako liburuak, hauek bai importanteak edo mugarri izan direnak ibilbide literario batzuetan, ba, beste testu inguru baten idatziko zirenik, ez? Eta, hau da, nire hipotesiaren muina, ez? Hau da, agian biolentziari zuzenean erreferentzia egiten zion, ez zion, ez? Fikzio bat idaztea, garai hartan, borrokarako literaturatik, literatura konprometitutik askatzeko modu bat izan zen, ez, frankismo ospean, zeinetan, karo, idazten baldin bazenuen horretaz, alabearrez, diskursoa, novelarena, ipuñarena izan behartzen, antirrepresiboa, etaren aldekoa, edo horren aldekoa ez baldin bazen ere, ba, ez gehiegi urruntzen, ez, adeitsua edo tolerantean horri batean, ez. Hortik bereizteko agian, pues, isiltzea izan zen, bidea hain zuzen, ez. Hau esan da, orduzkeroztik iruditzen zait bai, euskal idazleek ikuspegi geroz eta ezberdinagoetatik idatzi dutela gauzari buruz, eta idazlea ina ikuspuntu dagoela esatea gian gehiegi bada ere, ez, seinalatu behar da, ba, bueno, ikuspegi joek ez direla bi, batzutan saldu izan den bezala, bi mandoen kontua, eta ba, ez. Eta hemen nire irakurketa proposatuko dut, eta azkar joango naiz, zeren hemen tituluak zetuko ditut, aukeratu inditu denak netzako mugarri direlako, naiz hasiko, en fin, madrildarrak bazinate edo, en fin, ez, liverpooldarrak agian bai esplikatuko nuke zertaz doan novela bakoitza, baina, en fin, zuek esagutzen dituzu soberan kasu gehienetan, ez. Gero, en fin, zehaztasunaz, eta nada nire irakurketa personal bat, ez. Orduan hemen, desberdinduko dut laroita, oso arbitrarioki, laroita hamarreko hamarkada eta 2000 hamarkada, eta gero, berean doago hitz egingo dute, geroago hitz egingo dute, ba hori, azkeneko urteetako ibilbideaz. Eta, netzako laroita hamarreko hamarkada da aniztasun horren azkundea, nola baita esateko, Literatur esten autonomoa jadani finkatuta, atxagak irabazi du narratiba saria Espainian, en fin, ez nola baite euskal esparru literario bat, en fin, kanpotik, baina finkatu egin da, ez? Paradoja badena, bestalde autonomoaren kontuarekin, baina, bueno, en fin, nahiz horretan sartuko. Eta urtek eskaintzen duten distantziarekin, ba, nik uste dut hori, gatazkaren inguruko fikzioak ugaltzen hasten dira, eta pluralagoak, anitzagoak bilakatzen dira, eta esango nukenik ere kalitatean gora egiten dute ere. Eta, geroz eta gehiago, etaren munduarekin kritikoagoak bihurtzen dira ere bai. Are gehiago, gure literaturako izena handiak, edo handit
bezela finkatzen ari zirenak, ba, hasitzen dira gaia zarduratzen, ez? Eta, bueno, nik titulo batzu netzako mugarri direnak aukeratu ditu, baina nire irakurketa personalekoa dira, ez dut, naiz justifikatzen hasiko. Laro, oita maikako etorriko aiz nirekin, Mikel Hernandez abaitua, lehenengo novela zeinetan nahi zuzen ere, nola baita, bi aldetako violentzia holan nahiko modu gordinean agertzen baita. Uru Errak, ez dena novela bat berez gauzari buruz, baina... En fin, Nafarroako herri bateko giroa islatzeko orduan, kasu batzuetan profetikoa ere badena, ez? Batez ere 80ko hamarkadan 2000koan egongo den gatazka zibila edo zibilagoaren inguruan, ez? Jakina, gizona bere bakardadean, thriller estraño hori, ez? Atxak idatzi zuena gaiaren inguruan, bere bigarren erasoaldia zehatzeko aukeratu intzuen gaia, eta horretan nik uste, eta aitortu inbartzaiola, ausardia, jakina, hamaika pauso, Ramon Saizar Vitoriarena, zuzen ere, bueno, ez, etaren lehenengo borroka armatu horren memoria liburu nagusienetako bat. Eta, bueno, ez, euri kontuak Jose Luis Otamendi 89koa delako, eta ipuin guztiak ez dira zehazki, baina asko badute horrekin zer ikusia, eta netzako hau hemen honek markat, netzako nire irakurketa, euskal literatura ni irakurtzen hasi baldin banintzen horri batean izan zen liburu hauen kulpagatik, ez, hau da, liburu hauek esplikatzen zidatelako beste batzuekin batera zer gertatzen ari zitzaigun edo nahastu egiten nindutelako gehiago horri buruz, kontu honi dagokionean, ez. Bueno, 2000ko hamarkadan, esango nuke ikuspegien aniztasuna are gehiago zabaltzen dela, eta hor, bueno, esango nuke aurreko hamarraldian liburu hauek eta beste batzuek ereindako haziak hasten direla ja fruitua ematen, ez? Gaiara hurbiltzen dira idazleak geroz eta ikuspuntu anitzagoekin eta ambiziotsuekin. Eta hor nik, aukeratu ditudanak neurri batean ibilbide hori markatzeko izango lirateke Sarrionendiaren Lagun Izoztua, eta erbeste berri horren etaren erbestearen novela handia izango litzatekena. Zorion perfektuan, on ja agertzen hasten da biktimaren, nola baite, biktima ikuspegi demagun konbentzionaletik ulertzen dena biktimaren kontua geroz eta argiago, fin, ez, naiz eta lehen esaten duan bezala nahi zabituaren ean agertu egintzen. Denboraren izerdia, Xabier Montoiarena, honen inguruan, eta nola, en fin, ez, biktima izan ziteken hasiera batean ekintzaile eta bar, ez, fin, ze bueltak ematen dituen bizitzak, ez, ze historia komplikatua daukagun. Soinu Joleren semea, dudari gabe, Bernardo Atxagarena, niretzat, libururik ez dakit, imprescindiblena, eta gaina ipuin liburu bada, eta horrela generoaren reivindikazio egiten dut, Jokin Muñozen Bizialo, dudari gabe. Jo Lasagarreren Ezinezko Maletak, non beste gai batzuk, guztietan gurutzatzen dira beste gai batzuk dudari gabe, baina agian hemen bereziki generoaren kontuak. Jokin Muñozen Antzaren Bidea, novela, netzat ez da iristen Bizialoren mailara, baina iruditzen zait liburu, eta gaina novela gustatzen zaien entzat mendago, nik uste dut, hain zuzen ere gatazkaren kontraesan hoien eta egunerokotasunaren kontua, gainera, fin, gerra zibileko kontuekin nahastuta, eta bar. Eta, bueno, novelak aipatu ditut nagusiki, beti errazagoa delako, ez? Zaila da, ipuin liburu bat esatea, egon daiteke ipuin bat edo bi kontuari buruz, baina esatea liburu hori doala kontuari buruz, zailagoa da, ez? Baina nik uste ezin degula aztu behar ipuinaren mundua, eta Aide Rodríguez edo Ura Palategi bezalako jendeak ekarpen bereziki onak egin dituztela alorretan gatazkaren literaturaren edo gozaren literaturaren aldetik, ez?
Zan ere, bueno, Ibone Gaina bezalako kritikoek hoize diote, ez, agian idazle gehien arriskatu duten generoa, ba, gauzaren gaia ukitzeko orduan hori izan dela. Ez dakit jadanik ados egongo den horrekin, baina nik ere aprobetsatzen dut hau etxerantz erratza pasatzeko, noski. Eta, bueno, hor diot, en fin, gaiarekin zuzenean lotuta badaudelako bildumak, esate baterako txalapartak duela urte batzuk atera zuen aginetako mina antologia, edo Mikel Ayerbek duela ezainbeste ingelesez eta gaztelaniaz egin zuena Nuestras Guerras, relato sobre los conflictos vascos delakoa. Urrengo amarraldia, 2010-eko, orain gauden hori izango litzateke, eta hor ja agian az gaitezke hitz egiten postetako ez literaturaz, literatura eta haren osteko literatura batez, baina bueno, puntu hau geroagorako utziko dut, en fin, ez jarria urduri, bueno, tensioa mantenduko dut honi buruz. Edo nola ere, igaro egin gara, esango nuke, hau da, ibilbide honetan, bi hamarkadetako ibilbide honetan, edo hiru hamarkadetako ibilbide honetan, ez? Gaiaren ausentzia beti erlatibo esaten dute, ez? Egon badago, baina agian ez horren esanguratsua, ez? Ba, oparotasun erlatibo batera, beraz alde horretatik lehenengo ikuspegia, periodikoa irakurtzera itzultzen zen horrena agian egiazkoa da, asko idatzi da kontuari buruz, nire ustez, Nola baiteko apologia batetik edo etaren gandik gertuago zeuden jarrera batzuetatik, jarrera kritikoagoetara, baina ez manikoetara, esango nuke. Pasatu bera ere, en fin, ez, erabiltzen diren tramak ere anistera. Hasiera batean trama epikoa edo dramatikoa edo tragikoa izango zen nagusi, baina geroz eta gehiago zabaldu egin da paleta, ez, tragedias, en fin, incluso satirara helduta, ez. Eta hemen, ireki nahiko nuke parentesi bat umoreari buruz, gaiaren inguruko umoreari buruz. Orain modan dagoena, badakizuen zergatik, ezpaita egia, esaten den hori, ez gaiaren gaineko humorearena azken aldiko gauza badenik, ez lotu egiten dena alako subproduktuekin, ocho apellidos vascos bezalakoekin, zinemari dagokionean edo negoziador bezalako kobeagaren pelikularekin, ez ordon, modan jarri da berriro ere humoreari buruz hitz egitea kontu hau dela. Egia da, agian balitekela egia izatea Woody Alleni egozten zaion zita hori, ez? Tragedia gehi denbora berdin komedia, beraz hemen bai, bapatekotasuna ez litzateke modurik onena umorea sustatzeko, ez? Gai honi dagokionean, ez? Baina euskal literaturan izan dira gaia umorearekin uztartzeko alegin nahiko garaikideak. Horietako bat, agian importantena, eta hau ere izan zen niretzako mugarri bat, Luiso Fernandezen fikziozko lan bakarra, ipuin luzetxo bat, kontaktua, 1986koa, independienteki atera egin zena, eta egiten diona erreferentzia, en fin, oso zuela oso gutxi gertatutako zerbaitin, nola izan zen, Ordoñezen hilketa, alegia. Edo, berriro igo nauzu, Xabier Mendigunenena, urte berekoa, nik ez dut uste kasualidadez denik, novela bat preso baten itzulerari buruzkoa herrira, zeinaren, bueno, arrankean ikuste dut euskal literaturako onenetariko baden, gero novela bera egiten du, netzako horregatik ez da horren kanonikoa gai honi dagokionean, baina arrankea izugarri ona dauka, lehenengo 20-30 horriak dira benetan antologikoak, ez. Hau da, eta ari gera hitz egiten, hori indikan, 80-eko hamarkadaren erdialdea, garai batean zeinetan puri-purian zegoen kontua, ez? Naiz eta horretan agian bai novela espainolak zera, ez, gaiaren tratamendu serioan ez bezala, ba, aurre hartu zigun, daniko gandaukat garai batean, ez da oso novela ona ere, baina, bueno, bere grazia bat zeukan momentu batzutan, Galvezen Euskadi bezalako novela bat, daro eta irukoa jadanik humorearen ikuspegitik tratatzen zuen kontua, ez. Claro, on hartu behar da, arrazoi agirikoen gatik ez dela asko jarraitzen bidea, hau, ez? Baina iruditzen zait, hemendik aurrera, garatzeko aukera gehiago izango dituela, ez? Orduan, bueno, esate da, ausentzia erlatibo batetik oparotasunera,
apologiaretik edo hurbiltasunetik jarrera kritikagoetara, epikatik satirara. Ikuspegi, bueno, hau bizkat iratxez naholak esaten zuen, ez? Nolabait, idazten zenean gauzari buruz hasiera batean zen, hori, ez? Marko orokor bat, mezu zabal bat, soziala, novela soziala egiteko neurri batean, eta geroz eta gehiago, ikusten dugun ipuinetan eta noveletan da, bueno, nola afektatu egiten duen personalki, bertan agertzen diren personaiei, ez? Eta izan ere, geroz eta gehiago gainera, zera, gaia agertzen da fondoan, ez erdigunean. Ha? Norbait erabakitzen zuenean idaztea gauzari buruz momentu batean, bazik, gauzari buruz idaztea noa, eta, bueno, Eta orain, eta ordea, eta hau da importantea bagian, erabakitzen zenuenean beste zerbait ez idaztea, incestoa ez idaztea, pues orduan ez zen agertzen ezertarako, ez giroan, ez? Orain ordea, nolabait, fondoan agertu daiteke naiz eta lehenengo planoan ez egon, ez? Esango nuke hori badela, ez aldaketa bat, azkeneko 20 urte hauetan gertatu indena, ez? Hau da, iruditzen zait evoluzionek eraman duela, ba, historio bakarraren arriskutik eroz eta urrunago eramatea euskal literatura, ez? Eta agian horretan euskal literatura hobeto dagoela gaztelaniazkoa baino, ez? Historia bakarretik urrunago, gertuago egongo litzatekena, ez? Eta, bueno, Chimamanda Ngozi Adichie idazle nigeriar estatu batuarraren pixka bat hori, ez, diskurso famatu horretatik, ez, esaten zutenak besteak beste, ez, historio bakarrak, errelato bakarra, berak errelato hitza erabiltzen du gainera, estereotipoak sortarazten ditu, eta estereotipoen arazoa ez da gezurrezkoak direnik, osorik ez daudela baizik. Historio bat, historio bakarra, bihurtzen dute. Eta hori da nik uste gaina literaturak egin dezakena, hau da, precisamente, ez, hau da, historio bakarraren arazoa saiestea, historio asko, relato asko aurkeztuz, alegia. Bueno, seigarren konstatazioa, ez? Agian egia da gauzari buruzko, fin, enfokatzeko modu bat, etako militantearen edo terroristaren figuraren gainekoa, izan dela nagusi, ez, gure letretan, ez? Eta diskurso ofizialaren araberako biktimen presentzia nabarmen txikiagoa, ez? Areago, ez? Ziurrenik etaren eta etaren inguruko partaideak gehiagotan azaltzen dira biktima gisa, diskurso ofizialak biktimatzat hartzen dituenak baino. Hau ere, nolabait nik uste badagoela ausentzia, literaturaren ausentziaren akusazio edo salaketa hoien atzetik. Ez dezu hitz egiten biktimei buruz. Nik uste zerbait esan behar dela honi buruz, ez. Orduan, nire erantzuna da, eta hori da zazpigarren puntua, lotuta dagoela euskal idazlearen eta euskal irakurlearen testinguru eta jatorri soziopolitikoarekin, ez. Dela goratzeko, dela testigantza literaria usteko, dela gaitzesteko, nik uste ez dela harritzekoa gure mutilak, ez, edo gazte eroaiek izatea batzuek novela terrorista deitzen duten azpigenero, gauzaren azpigenero literarioen zuzeneko eta zeharkako protagonista nagusiak. Naiz eta badakidan ez direna bakarrak. Nekatuta baldin bazaute demostu dezakegu, Bueno, fin. Bueno, zergatik da hau, Nik uste kontuan hartu behar dela, duela gutxira arte, behintzat, agian gauzak aldatzen ari dira de ereduaren zabalkuntzarekin, eta hori, ez dakit, Ba, euskal idazlea, erkidego nazionalistako kide dela edo izan dela. Bietarik dago eta desente, dakigun bezala. Eta irakurleria ere, nagusiki, eta edo suposatzen dugu behintzat, abertzalea dela, ez? Eta badagoela neurri batean pudore puntu bat, nik uste dut, ez? Hau da, Primo Levi baldin bazera evidenteki hitz egin dezakezu, zera, konzentrazio esparruen, en fin, ez, suntxipen esparruen biktima gisa, baina, bueno, baldin bazera, en fin, ez, Auschwitz ondoko, Birkenau ondoko poloniar bat, pues agian, ez hainbeste, ez, edo mentzat kostatzen zaizu pixkat gehiago, ez. Eta
nik uste dut neurri batean galdera nagusienetako bat pixkat Idoia Estornesen liburuaren oihartzuna jasotzeko eta bar izan dela, nolatan gertatu zaigu hau, nola permititu egin dugu, ez, neurri batean, ez, diote, eta orduan horrek eraman duela neurri batean, hori nola eragin digu, ez, norbanako eta gizarte bezala, eta horrek eraman duela neurri batean, hori, aktivistaren, terroristaren, en fin, ez, gintzailearen, figura, erdigunean jartzera, eta horregatik iruditzen zaitu lergarria dela, fokatze hori, ez, baina da fokatze bat nire ustez geroz eta gehiago irekitzen ari dena, lehen aipatu dizudan zerrendan ikusten den bezala, naiz eta agian nagusi izan den kanoniko edo konsideratzen ditugun obretan, ez. Eta zortzigarren puntua, guri mutilak esan dut eta esan dut propio, ez, gizonezkoak direlako maizenik protagonistak, gure genero, azpigenero bat baldin bada, gauzarena ez dakidana, da oso genero maskulinizatua, dudarik gabe. Oro ardiot, ez, gauzak horretan beste kontu batzuetan bezala baldatzen ari direlako, ez. Eta, bueno, hemen aipatu beharko genituzke, badaudela ekarpenak alde horretatik, fin, ez, Nerea eta Biok, ez, Laura Mintegiren novela bezala, edo Arantxa Rita Bizkaiaren Kuaderno Gorrian, non, en fin, terrorista, aktivista, nahi zuen bezala emakumea baita, ez, edo Hiruko, Itxaro Bordarena, Itxaro Bordak gehiagotan tratatzen du, baina agian argiena ikuspegi horretatik, da hori, fin, saiakera antzerkia eta ipuin luzea novela kombinatzen dituen liburu hau. Edo, en fin, Eider Rodríguezen liburuetan aurki ditzazkegunak, handik utxira gaurren, edo Aragian, edo Katu jendean, tarteka agertzen den gaia da, ez bakarrik. Edo Uxua Palazaren novela, Mea Culpa bezalako novela batean, zeinetan asuntoak dauka pixu bereziki importantean, naiz eta ez den agian gai nagusia ere, ez, horietako bada, ez. Orduan, bueno, nik uste dut hemen, nik uste dut egongo dela, bada orain bikan zer egin eta egingo da, eta geroz eta lan ugariagoak eta esanguratsuagoak egingo dira emakumearen ikuspegitik geroz eta gehiago, ez. Eta honekin pasatzen ez bederatzigarren puntura. Da, planteatzen dion nire buruari galdera bat. Euskal literatura gauzari buruz idaztean, idazleok, alegia, ezagian, zei gustatzen orain nola egin dudan formulazioa, baina bueno. Gizartearen aurretik edo atzetik joan da, ez. Aldatu aldu euskal literaturak gauzaren inguruko gizartearen pertzepzioa, edo aldrebez gertatu da, da gizartearen bilakaera izan da aurretik joan dena, eta horrek arrastatu egin du atzetik euskal literaturan ikuspegi anitzagoak eta sortzea, ez. Erantzun bat, ziurrenik biak gertatu dirau, noan optimista jartzera, baina nolare ezin dugu neurrizkanpo, en fin, zenbat etxi euskal literaturaren eragina, azken batean euskal idazleen egoek kontrakoa adierazten duten arren, oso gauza ni imiñoa zari gara, euskarazko literatura zalegian ere eta narratibaz ere itzaldiaren gaia dena, ez. Optimista nagoen egunetan, euskal literaturak gai honi dagokionean gure gizartean homeopatikoki, ez, dosi hori, ez, bari pozoitxu, baina maila txikietan eragin duela, ez, pentsatzen dut, ez. Eta hau esaten dut berriro ere, itzaldiaren hasieran esan dizudan bezala, irakurle esperientziatik abiatuta, ez. Netzako, eta hori, euskal literatura lotzeko nire motiboetako bat izan zela, gehiago ulertu izan dudala kontu honi buruz, novela eta ipuinak irakurtzen, adibidez prentsa, soziologia edo historia lan batzuek irakurtzen baino, ez. Eta beste galdera bat, amargarren puntuan, ez. Zer dela eta, joan behar du ezeren aurretiko atzetik euskal literaturak, azkenean. Ekarpenik egin behar aldio, hor zehar entzuten den bezala gatazkaren konponketari. Zeren hau, geroz eta gehiago entzuten ari den zerbait da, ez.
Eta ni gauza hauek pixka nervioso jartzen naut. Duela gutxi Gernikan azaroan egin zen artea eta bakearen seigarren, nazioarteko seigarren topaketa, fin, eta hor agertzen Arkaitzkan, Oleire Bilbao, Ricardo Arregi, eta hain zuzen ere joan zirenak eztabaidatzera ze ekarpen egin diezaioken euskal poesiak bakeari eta euskal oso ondo iruditzen zaidana, ez? Boloaren, en fin, idazleon boloen ikuspegitik, baina neri, en fin, pixkata. Bai, izan ere ocho apellidos baskosen arrakasta zela eta emantzuten reportaje batean ikusi nun nola, en fin, ez, aktore batzuek argudiatzen zuten pelikulak lagundu zezakela euskal gatazka leuntzen eta konpontzen, ez? Hau entzun dut nire belarritxoekin, ez? Ez dut zu bien. Bueno, eta nik esaten da, agian euskal literaturak ez du zertan misio historiko hori asumitu behar, eta nahikoa du aurka egitearekin, ez, kontra egitearekin, zalantza zabaltzearekin, ez, irakurlearen gan deserosotasuna sortzearekin, ez, bertsio ofizialei, alde bateko zein bestekoei, azpiak jatearekin, ez. Are gehiago, politikariak tematuta daudelarik errelatu ditxosoaren kontuarekin, ez. Lapurtu indigute, esan niri hori iruditzen zait errelatoarena, ez, niri nahiko nervioso jartzen naiz honekin, ez. Eta hau da 11. puntua, hau da, nik uste dut bere txikian, homeopatikokin baldin baduzue, gatazkaren inguruko euskal literatura horrek bete duela paper hori, ez. Espainiari begira, transizioaren kultura delako hori, konsensuarena, ez, 78ko paktuarena, kasta, ez, hor sortu zen, bueno, amalgama, onarpen amalgama hori ezbaian jarriz, neurri batean, hau da, ikuspegi batzuetatik, hori, ze, euskal novela edo ipuin batzuk kontuari buruz irakurtzea ez estatu egiten duelako, ez, transizioa horren modelikoa izan zenik, besteak beste. Eta barura begirantz, nolabait borroka armatuari buruz zegoen ikuspegi epikoa, neurri batean, ez, igatuz, ez, besteak beste, esango nuke, ez dut hori denik lan bakarra, baina bai, Eta hor bi adibide jarriko ditut bakarrik, ez luzatzearen. Ez alde batetik Ignacio Etxeberriak egin zion kritika, el hijo del acordeonistari, gogoratuko zeate, izan zen eskandalagarria, eta eraman zuen azkenean, en fin, kritiko izarra zena, ez, hori, ez, Ignacio Etxeberria, una elegia pastoral horrengatik, ba, Babelian zena, hori, ez, kritiko izarra, ba, el paisetik egotzi izate, eta praktikantek gaina utzi egin dio, neurri handi batean erreseinak egiteari, ez, orduzkeroztik. Eta da, kritika bat, seguru asko puntu batzuetan arrazoi neuk, ba, nahikoa zeukana, izan zezakena, puntu batzuetan, baina ez zuzen ere itxutu egin zuen asunto politikoak, ez? Hau da, nola baite atxak zeukan pretensio hori, ez? Lotzearena, frankismoan eta gerra zibilean gertatutakoa, en fin, hirurogeiko hamarkadan gertatutakoarekin, berarentzako hori etzen onargarria eta hortik jozuen ematera, horretatik izan zen kritika ez erabat ideologikoa, baina oso kargatuta ikuspegi horretatik, ez. Edo gero, Itxaro Borda Maldetan Sagarrak liburuan eta Uegun garai hartan, ez, 2000-aren erdialdean egin zuen, eman zuen hitzaldi hartan esan zuena, ez. Neurri handi batean euskal irakurleak literaturaren bidez ikusi duela nola joan den transformatzen gudaria zena eta kokidea gudari bezala ikustetik bat terrorista, ikustera, bezala ikustera, ez? Bueno, hau, bide batez ja propaganda egiten dut, nire uste segurazko euskeraz kontu honi buruz, maila kritikoan idatzi den, aportazio askoarekin, esan gero Epaltza, Itxaro Borda, en fin, ez, Asier Etxeberria, hor badaue, eta ikerketa kritikoak ere, eta iruitze zait liburu nahiko imprescindiblea, eta nik asko edan duten mendik, hau prestatzeko, eta nire liburua, zera, ez, egiteko orduan, ez.
Bueno, euskeraz ere egiten da, kritika literario universitario ona, txarra ere bai, baina ona ere bai. Bide batez, 12. puntua, bukatzen ari naiz, lasai. Gauzaren inguruko literaturaren potentzialetako bat, gauzaren ikuspegiak zalantzan jartzea baldin bada, nola ere egiten du itzulpenaren aukera korren gainean. Ze klaro, atxagak irabazi zuenetik saria, ja ez dugu idazten bakarri guretzako, pretentzio mailan behintzat, idazten dugu baita gure kide erdaldunentzako, hemengoentzako, eta baita Madril edo Almeriakoentzako, neurri batean, ez. Zeren eta paradoja aski interesgarria da, lehen aipatu dudana, agian okerra dena, gero diskutituko duzu, tomateak botako dizkidazu, baina bueno, zunet, ez. Hau da, agian euskal irakurle komunidade demago nazionalista bertzale horren zati behintzat handi baten ikuspegiak zalantzan jartzen dituen novela batek agian gaztelaniara itzultzen dugunean egiten duena da irakurle bataz besteko irakurle espainiarraren ikuspegiak finkatu, ez? Demagun martuten, esate baterako. Oso kritikoa dena gertatu denarekin hemen, baina agian hain zuzen ere madrildar batentzat izan daitekeena konfirmazio bat esateko, eske hau nolakoa zen hau, ez? Eta ordea twist alderantziz, twisten arrakastaren zati bat, nik uste badagoela lotuta dudarik gabe bere kalitatearekin, baina beste zati bat, en fin, konfirmatu egiten dituelako ikuspegi politiko batzuk hemen gertatutakoari buruz. Hori ere badagoela esango nuke. Eta ordea twisten kasuan aldrebes funtzionatzen du, itzultzerakoan, ze jartzen duena zalantzan da transizioaren konsensu hori. Ez galeko kontua ingordinki, ez, adierazterakoan, ez. Eta hemen sartzen dut, eta osteko literaturaren kontu, ez. Nik uste dut 2010-ko hamarraldirako jaz gaitezke laitze egiten eta osteko literatura batez. Azken aldiko bi niretzako liburua azpimarragarri aipatzeko azken afaria Xabier Montoiaren egongo litzateke, edo Lander Garroaren Gerra Txikia, uste ekarpen importanteak direla. Baina ziguerre aski ados egongo era horren isla nagusiak orain arte bi direla, ez? Alde batetik twist Arkaitzkanorena aipatu dudana, eta bestetik Moisés Arbitoriaren Martuten. Claro, agian hauek ez dira hain benetako zeren idazi izan dira oraindik eta indarrean zegoela, baina koinciditu du publikazioa jadanik entreguarekin eta konfliktuaren alde edo armatuaren apaltzearekin, ez? Eta paradoja, lehen aipatu dudan bezala hori egongo litzateke neurri batean, ez? Martuten, barrura begira kritikoa da, baina Espainiara begira, bertako ikuspuntuak indartu gataz besteko, badakigu denetik dagoela Espainia eta hemen dagoen bezala, baina bueno, ulertzen didazu, hemen brotxa lodiarekin ari naiz. Eta twistek ordea alderantziz egingo luke ikuspegi horretatik, ez? Izan ere, elkarrizketaren batean ere nik uste entzun dio dala Arkaitzkan hori argudiatzen neurri batean liburuak izan duen arrakasta eskasa hemen izan duenarekin konparatuta, hemen boom bat izan zen gure mundu txikian, Maseiz Barralek argitaratu intzenean Espainian, horren oi hartzuna nahiko txikia izan zen, eta gaiak sortzen zuen deserotasunarekin lotu izan dute batzuek, eta berak ere esango nuke induela inoiz, ez? Baina, berdin dio, esan, Martutenek agian afianzatzen zituen edo indartzen zituen ikuspegiek, baina ez du ere inolako arrakastarik izan. Oso kritika honak izan ditu, hori egia da, twistek ere batzuk, esango nuke pixkal gehiago Martutenek, baina oso gutxi saldu da. Eta horrekin lotuta, 13. puntua, hobera egingo aldu denborarekin, batzuek defendatzen duten bezala, euskal literaturak, gauzari buruzko euskal literaturak, hon egingo aldio distantziak eta bortizkeriaren apaltzeak literatura horri, ez? Iristeke aldago honena? Baina.
Bueno, Stuart Neville, Ipar Irlandako idazle bat, agian ezagutuko duzue, gaztelaniaz, uste, bueno, ingelesez de 12 da, na novela bat, mori, Ipar Irlandako gaztazkaren osteko kontuei buruz, fantasma batzuekin hildakoenak, eta bat, los fantasmas de Belfast dizten da gaztelaniaz. Esaten du, ez gu guztiok, berdin dio lubakiaren seinaldetan geunden, egia deseroso batzuei aurre egin beharko diegu. Zeinen aurrean, agian itxututa egon baikinen iraganean. Uste dut fikzioak protagonismo handia izango duela prozesu horretan. Edozein gatazkako fikziorik interesgarriena ez da heltzen ura amaitzen den arte. Orduan, fin, Hau da, ikuspegi optimista bat. Edo Ricardo Menéndez Salmón idazle asturiarra, agian ezagutuko duzu, nahiko ipuingile ona da, baina naiz eta hori idazle profesionala izan nahi duenez, tematzen den novelak idazten, idatzi zuen bat lehenengo novela segurazki importantena, en fin, martxoak 11ko Madrileko atentatuei buruzkoa do inguruan berak idatzi du. Berak esaten du literatura ona hau esaten zuen testu inguru horretan, ez, ekaitzaren ostean idazten da beti, pixka justifikatzeko distantzia hori gertakariaren, osea, gertaeraren eta nolabait novelaren artean, ez. Edo, bueno, en fin, pasaden astean bertan, irudian, gai honi buruz, dagoen katean momentu honetan, ba, Katixa Dolarez aldun bide, bakizu, biribilgunea novelaren egilea, orain dela gutxi pasaden urtean, Iparluma saria irabazi zuena elkarrekoak, esaten du, ondoko urte eta markadetako euskal literaturari begira, igurikapena handiak ditut. Segur da, eleberrietako pertsonaiek gero eta salkagaitzagoak izanen direna, ez eroiak, ez eta arras antieroiak ere, gero eta dudakorragoak eta bihurriagoak izanen direla, hots gero eta humano eta errealistagoak. Uste talakori badagoela lehenago ere, baina bueno, en fin, beranentzako etorriko dira hemendik aurrera batez ere, are gehiago, are xeago. Etaren armek, zuzkoek, hemen uste zuzkoek dela, baina horrela zegoen, berrian, zuzkoen zein ideologikoek, eragindako totalitarismotik jalgitzekotan garelako seinalea izanen da, ene ustez traidore figuraren garapena euskal literaturan. Ora, egiten du profezia bat, traidorearen figura geroz eta gehiago agertuko dela. Edo, bueno, Jose Luis Otamendi igande honetan bertan, hau da, indioten elkarrizketan beharrian, Pentsatzen dut, hemen poesia zari, hemen trampa pixka bat egiten, zenan, argi batik ateratzen nahi, zenen, bueno, ondo zetorkidan. Pentsatzen dut literatura berez ekintza positibo bat dela dudari gabe. Doluarentzako, etxiarentzako tartea egon litekeen arren, beti saiatu izan naiz giltza izatea aurrera egiteko, eta generoak, kasu honetan poesiak, ematen du horretarako aukera. Hau da ikuspegi positiboa. Eta Ramon Saizar Vitoriak ez ere, ba, Martuteneri emandako Euskadi saria izpide zuela, esaten zuen, ez? Martutenek esperantza piztu dit gure historia gertukoaren kontakizuna adostuko dugun eguna ez dagoela urrun. Esan dezadan bide batez sinistuta nagoela euskal narratibak paper garrantzitsua jokatu behar duela eginkizun horretan. Ni posten naiz, Nien naiz horren optimista, ni pesimistagoa naiz, Izan ez dakit literaturak elkartzeko, ala apurtzeko balio behar duen, akordiorako tresna izan behar duen, edo zatiketarako, harmoniarako edo liskarrerako. En fin, ni gehiago naiz bigarrenerako, bigarren kasuan zera guztietan, Alde horretatik agian adosago nago hori Otamendik berak zioenarekin, elkarrizketan bertan, ez? Memoriak ariketa dinamikoa eta deserosoa eskatzen du. Etengabe ari baikara memoria interesatua produzitzen, ez? Uste talde horretatik nik hau bai ikusten dut gehiago literaturaren helburu bezala eta ez agian artifiziala, ora. Agian politikariek bai adostuin behar dute errelatoa, baina nik uste idazleok ez degula hori egin behar, Alde horretatik, onena iristeke dago, itzultzen naiz galderara, ez? Hala izango da, pika, Nik uste literatura testimonialak gora egingo duela, kopuruan, ezinbestean, eta kopuruan gauzek gora egiten dutenean, kalidade gehiago aurkitzeko aukerak ere onditu egiten dira, Ez eta ez den automatikoa, ez? Ba, en fin, ez bakizu, Engelsek esaten zuena, en fin, ez, kuantitatiboa, kualitatiboa, en fin, ba. Duela gutxi argitaratu dira adibidez, hori Jule Maderaren egiari zor, memoria liburua, Baina
emaitza asko, hau gertatzen da, ba hori, ez, Ibarretxe eta fin, Otegi eta hauen liburuekin bezala, emaitza asko oraingoz behintzat gaztelaniaz izan dira, Idoia Estornesen como pudo pasarnos esto, dibidez, ez, edo, Joseba Zulaikaren beraren, ez, Viejaluna de Bilbao, Kronikas de mi generación, ez, zeinetaz kontu honetaz ere hitz egiten baitu, ez. Edo atera dira Ustel, nere ustez, Mikel Antzaren atzerri novela autofikzional hori bezala, mila amabian, adibide bat jartzearen, eretzako, en fin, ez, gaina demaseko propaganda entzaion liburu bat, nere ustez. Edo, en fin, argita garbi ere fikzioa, fikziozkoagoa da den arren, baina daukana ere engantxe hori, ez, norden idazlearena, ez, Carmen Gizasolaren gaur sortzi bezalako novelak, ez. Beraz, erantzuten dut neurri batean, kalitateari dagokionan mentzat, zaila da erantzun argi bat ematea. Hau da, ni historialari bezala geratzen naiz orain arte egin denarekin, ezin dut aurre ikusi zer etorriko den. Zeren eta, bai, agian orain askeago izango gera, urrunago gaude asuntuaren parte mingarrienetatik, eta helen aipatu dizu edana, ez, fin, ez, distantzia eta komedia eta kontu hauek, ez. Baina badaude beste arrisku batzuk, hain zuzen ere horrek erraztu egiten du, ez, adibidez, gaia banalizatzea, edo beselerizatzea. Netzako arrisku aski errealak direnak. Stuart Neville bera, ez da goi mailako idazle bat, egiten ditu thrillerrak. Eta ez oso entretenigarriak, baina, en fin, ba, badakit, kalidadearena dela irizpide batera bat modaz pasatuta dagoena, baina esan nahi, bueno, ez dagoi literatura, ez? Izan ere, ematen du gaia izango dela novela beltzen pastoa hemendik aurrera nahiko argiki, ez? Izan ere, agian orain arte askiak irrigarriki, edo agian ez aurren irrigarriki, novela beltzak, euskal novela beltzak gaia neurri batean saiestu egin du, oso bitxia da, novela beltzetan, eta eren kontua ezen agertzen, ez? Kasurik argiena, eta gaina egileak berak aitortua, eta novela diot, nik uste ez da novela beltza soilik zeo zer gehiago bada ere, da Ingero Epaltzaren rock and roll, berak aitortu entzuen, hemen egingo dute hiri bat eta garai bat dela gure garaikoa, ose, Iruña bezalako hiri bat da, gure garaian, baina zeinetatik, gatazkaren asunto guztia, kanpo utziko dut zeren eta distorsionatu egiten zidan kontatu nahi nuena novela beltza bezala. Eta nik uste eta udela berak ala espresatu zuen, gaina fin teorizatu egin zuen, novela, euskal novela beltz askorekin gertatu dena, ez? Eta ematen du beraz aldorretatik novela beltzak lur ongarria, lur ona ongarritua dirudila crossover hauetarako, ez? Nasketa hauetarako, En fin, ez? Oiko thriller novela beltzetik hasita, Irasi Zabal edo Ladron Aranaren azkeneko nobeletan zentralago edo albo baterago, baina hasten da agertzen, lehenetzen agertzen, ordea, ez? Eta haren gaia, ez? Arria mezua, fin, ez hauek, ez? Iztearen begiak, edo. Edo inkluso, bueno, ja crossover askoz ere naski edo, en fin, ez, askoz ere bizarroagoak, nola den Prat Urzainkiren orpo-zorpo, novela erotiko festibo, en fin, terrorista, alegia. Bueno, en fin, urbiltzen baldin bazeate, konprobatuko duzue, azken finean, izango litzateke, alas 8-len buleren nola bait versio euskarazko bat, neurri batean, bere desberdintasunekin, baina, bueno, ark graziaren bat baldin bazuen honek saiatzen dena grazia egiten berez ponentzako ez du lortzen, behintzat. Hona horretatik, zatez, optimistak izan gaitezke neurri batean, hau da, zeren eta ugaritasunak ere ekarriko du produktu nere ustez ez horren kalidadea handiko edo aberiatu asko, susmatzen dut. Behintzat Esturionen legeari atxikitzen badiogu, esaten duena, en fin, guztiaren euneko 80-a kaka badela, ez?
Baina, bueno, agian ez genioke kontuni hainbeste buelta eman behar. Azken finean, nori ajola zaio gure gauza triste hau. Ez? Bihurtu aldaiteke inoiz aldarrikatu izan den bezala Europar literaturari egin dizaiokegun ekarpenik importanteena. Hau da gure destinoa, gure patua, euskal literaturgile bezala. Hau da gure gaia. Bueno, Jokin Muiz, hemen ez zita asko aukeratu nintzazken, aukeratu dut bat Bolgako batelarietan eman zuena, en fin, ez da, bere propaganda egitearen. Ez. Nik uste dut, gatazkari gabe, tensiori gabe ez dagoela literatura ona egiterik. Badago esaten duenik eta gaur egun, ere gaur egun novela onak bakar bakarrik hirugarren mundutik etor daitezkela. Noski esageratzen ari da. Baina nik zera diot, hemen, Euskal Herrian ere, novelarako, fikziorako aukera itzelak daude. Gure gizartean fikziorako sustrato aparta daukagu, erabili beharrekoa zerbait ezberdinik eskainiko badugu Europako literaturen mapa errepikakor beti berdin honetan. Eta gatazkari buruzko literatura, zari zen, berak praktikatzen zuena eta defendatzen ari zena, evidenteki hemen. Ez? Bueno, ni hemen ere pesimistan ez. Kontutan hartuta zein lanek izan duten arrakasta nazioartekoa, nolabait esateko komatxo guztiekin ze motatakoek. Eta baita gure arazoa, are txikitegoago utzi duen mundu mailako terrorismoaren bilakaera ere, ez dirudi ala gertatuko denik. Baina, claro, profeta bezala oso txarra naiz, beraz, segurasko gertatuko da, baina ni, hau da nire impresioa. Irudipena daukadana da bai, ezain beste esportazio produktu bezala Jokin Muñozek esaten zuen bezala, hau da gure ekarpena ez. Baina, geroz eta gehiago bihurtzen ari delako barne legitimaziorako tresna bat, ez? Gauzaz idaztea, derrigorrezkoa ez den arren, eta ez dituzte inolaz ere hau defendatzen ari naizenik, euskal idazle gisa agertzeko, afinkatzeko, estatusa lortzeko, edo orain modan jarri den, kapital simbolikoa lortzeko, beharrezkoa edo gutxienez lagungarria bihurtu egin dela. Ez? Eta hortik, esaterako, en fin, ez, hau da, egile batzuek, en fin, alde horretak saiestu indutenak, no, kasik inolako referentziak asuntoa, hasi dira orain. Eta ematen du, adibidez, komentatu duenagatik, zera batzuetan, elkarrizketa batzuetan, Kirmen Uriberen urrengoaren, no, urrengo lanaren zati handi bat ere, honetan zentratuta egongo dena. Justu, arazoa horren pilpilean ez dagoenean, eta paradoxikoki belaunaldi gazteei gutxien interesatzen zaiela iruditzen zaidanean, sala honek berak, en fin, demostratzen duen bezala, ez neurri handi batean, ez. Eta lehenengo adibidetara jotzen dut, ez Twist Martite Martuten bikote horretara, ez. Nei patu ditu da novela horiek, ez. Twist, argi eta garbi, aurkeztu egintzen gauzaren inguruko novela bat bezala. Gai zentrala hori izango litzatekela, eta bakizu, lasata zabalaren kasua, en fin, ez oso mozorrotua, izen beste izen batzuekin, eta bat ez. Are gehiago, egileak berak azpimarratu egin zuen lotura hori, zabalaren familiarekin komunikabideen aurrean agertuz, eta honen inguruan, erreportaje luze bat agertu egin zen berrian, eta ero pelikula, en fin, guztia agertu egin, ez? Baina, bueno, ni bintzat, hau da nire irakurketa, Twistena, ez? Argi dago gauzarena, gai importante bat dela novela, baina gai bat gehiago bat da novelaren barruan, ez? Abia puntua, argi eta garbi, ez? Baina ez kanoren beste hainbait oiko gai baino importantzia gutxiagokoa, batzuk ere daukate maila berbera novela horretan zehar, ez? Izan ere, gaztelaniaz argitaratu indenean, ez da egin horren beste azpimarra, Gal eta Gerra Zibilaren inguruko novela bat denik. Agian arrazoi komertzialengatik esan genezake, baina hartzen baldin badezue Arkaitz-Kanok berak daukan hori, liburuan bertan jarri zuen sinopsia, ez? Tiene como punto de partida la desaparición y asesinato de dos militantes de un grupo armado. Un tercer militante y amigo de ambos se siente responsable de su muerte porque fue él quien les delató. Durante más de 20 años tak, referentzia desagertu egiten da. Eta elkarrizketetan ere, bueno, ordea Espainian
beste gai batzuk dira ere, nobelak agertzen dituenak, ez? Ordea, honek adibidez kontrastea egiten du beste nobela batzuekin gertatu denarekin. Osea, Xabier Montoiaren kasuan, adibidez azken afaria, 2003ko nobela hori, ez dakit irakurri duzuen. Ba, bueno, hemen kasu bat azaltzen da, en fin, ez tortura jasaten dituen, eta en fin, ez juiziotan sartuta dagoen gazte batena, eta bere familiaren inguruan, eta bar. Eta oinarria, oinarri faktikoa, kasu askotan oinarrituta egon daiteke, baina batez ere Beroiz familiaren kasuan oinarrituta dago. Baina egileak alde horretatik fikzio huts bezala tratatu egin du. Ez du egin inolako aleginik hurbiltzeko horretara. Ez nola baite atzean zer dagoen erakusteko. Eta bestetik, Martutene. Martutene agertzen zaigu ordea ba, gizarremanen inguruko eleberri bat bezala. Ez, batzuek niretzako ez oso asmo honez novela burges bat izango balitz bezala, en fin, ez klase ertainaren, bueno, ertain goiko klase ertainaren desintegrazioa, ez dakit, edalako kontuak, ez. Baina nire ustez, azpian dagoena, novelaren oinarria gure gauzaren ingurukoa da, da. Eta oinarri ustel hori da, neurri batean gizarremanak kutsatu eta aldere besten dituena, ez. Eta bitxia da nola honi etzaion hainbeste kritiketan eta bar ez da hainbeste azpimarratu eta nik uste novela hori ez dela ulertzen bestela. Azpian gauza, gauzak daukan garrantzia zehatzen espaldin badao da bestera batean esan da twist gauzaren inguruko novela neurri batean faltsua da, hau da. Eta Martutene gauzaren inguruko novela neurri batean ezkutua, ez? Ez dago esperantzarik beraz, gure novela terrorista ez da suertatuko azkenik munduko letren errepublikari euskal literaturak egingo dion ekarpenik distiratxuena. Eta bukatzera noa, impresia daukat, gure itxaropen bakarra nazioarteko kanonizazioaren ikuspegitik, gerra zibila eta transizioa gal zapore etniko pixka bat eta euskal sukaldaritza batuko lituzken novela bat izango litzatekela. Hau dela modu bakarra gaia gure nazioarteko arrakastarako salbatzeko. Hau da, euskal gatazkaren inguruko novela historiko, folkloriko, gastronomiko ahondia egitea. Eta ausartzen naiz ez eta Kirmen Uribe litzatekela uneotan alakorik lortzeko aukera eta doain gehienak dituen euskal idazlea. Eskerrik asko.